parterik sexiena. Begira da. España. Ilea sexy. Benetan. Osea. Nere begiak. Nire ia, uste. Ia. Bai. Ni niretzako nire hanka. Eta zu Julen, ze? Nire begiak igual. Ja nire izan nire polita dazkatela. Ez dakit. Irribane. Txilborra. Nire melokotoiak, Atzai, handengo melokotoiak dira, Harritzekoa izue, harritzekoa. Txurruk bere ilea esan du. Ilea zintarekin edo zinta gabe? Zinta barik, hobe. Eta arrautz barik baita, Kamomila bai. Kamomila bai, arrautza ez. Zer dauka zure ileak? Zer pasatzen zaizu zuri egoitz txurruka zure ilearekin? Ez, azkenean, zailtzen dozu, jendiak neskak normalen zailtzen dabe, mutiak motzak atena bagitxia, baina nik pixkat luzeak atenez, ondo eramatia guztan gata. Eta ondo eramaten du, Naomi? Ulia. Bueno, ikusi barez, osea, dutxa ateatzen da eta jartzen dut txapela o gorra bat, pa que se queda marka, hola, osea. Ez da, Zein besteko lanak hartu mutilak? Da horrazteko, eta hola entzun gaitzen. Osea, horrazteko gorra bat, osea, ni... Horrazia berre, txapela jarri, eta eta ondo eratu jata. Bueno, tensio hau mantendu beharra daukagu, ze badator gaur ere Virginia Maraña, txalo beroa! Gaurko proba. Elioa! Hori oso izan zen, baina ez da Elioa. Gaurko ere bai. Gloekin ere zerikusia baka, eta oso erraza eta divertigarria da Julen, beti bezala. Lehertu behar dituzte gloak. Lertu? Lertu. Eta listo. Erresa, ez da? Hain erraza ez. Lehertzeko, inbehar dezutena, kuadrilla, izango da zuek besarkatu eta globoa lehertu. Eta gero, minola, neko bihurria naizen, igual lotuko dizuet hemendikan, atzetikan, ikusiko dugu, bai? Jongo geha jolasten, bai? Elkarren kontra, bilagunen gortuan, globo hori lehertu behar dute, bale. Besarkatu, ipurdikin, bai? Probatuko dugu. Venga, ba. Eta biktimak hartuko ditut. Biktimak, voluntariok. Guk ez dugu lertuko bat? Venga, bat lertuko dugu. Probatzeko, ez da? Ze kolore nahi duzu, ez dakar kolore asko, baina, venga, a ver. Arroxa. Arroxa. Irantzu lagunduko duzu. Nola, besarkatu? Bai. A ver. Bat, dira! Txalo daiteke. Nahiko pektoralak ditut. Horre bikoteka. Bikoteka? Bale, seko dia, Janir eta Leir, bikote bat. En ara, serio jarri zean. Alioratuko zea, oier eta bai? Bale. Bikote unisexak gaur. Bai? Eta hemen jarri zeate, bai? Hemen filan. Ea, nola lehertzen dezuten. A ber. Bi bakoitzak, bale? Egin behar dezute. Bale. Atzuretzat. Zuek besarkatuz eta zui. Atxekaldean lotuko dizut, Leire. Lagunduko jaz. Narekin? Nahi duzu narekin, a ber, nola. Zuek ez. Zuek ez. Gu ez dela asmatuko duzue. Neskei jarriko diogu pixka bat zailagoa. Venga, eta bukatu. lertu. Venga, morrosko. Bat, bitairu. Arbitro, penalti. Beste bana. Orain alderatzu zingo dugu. Ea nola izan dezute. Ni badaz badaz egin. Bilarekin. Eta zuek pulan indartzuekin. Hori, Leirek primera niten du. A ber, lotuko ditut. Bai, nortu. Ja nire Leire. Pita, pita. Lotu bere, jarri hortan. Ema iak moten. Ez da? Lotu bai.
Txorak ere gabe, hombre. Zure esko bikoteak, Virginia. Erantzun, emozionatu nahi eta orain gobertutatuko ea, bai? Eta erantzunen dikotia, batxorro. Txorru. Eta gero... Gure aizona jauna, eta gure oriotarra. Vale. A ber, Lotu gabe ere badakite egiten, eh? lotu gabe, a ber nahi tan dezuten. Hemen jarri. Eta... Ea nola egiten dezuten, atzekaldetik. Julen jarri zure ipurrian. Venga, bat eta A ber, orion doain. Lotu gabe ere egin daiteke, eh? Horrela, ondo apoiatu zero. A ber, Bat eta iru. Importantea da globoa ondo jartzea. Ondo bakurtu, haizu. horri beha posizioa. Gauza gondi berria. Eta, azkena ja. Txurruk ipurrian. Eta hau ordeko ez nesta. Erantzun, maitasun askorekin, bale? Orain zu jarri, horrela. Horrela, oso ondo. Ahi behirantzu. A ber, batita. Eldu berritik. Zezena, zirudiena horazia. Oso ondo. Nahi gena! Bako eta horrein, zirrik asko. Izuten hartu. Negozioa ina, bana hartuta, Camila. Bai, bueno, agur.